10 green bottles standing on a wall, 10 green bottles on a wall. And if one green bottle should accidentally fall, there'd be 9 green bottles on a wall. Ongi etorriak Euskaltegira, hautxe da. Hemen txetopatuko duzue hainbat eta hainbat kontu. Adibidez, hemen eta hemen hainbat baliabide zuen kabuz erabiltzekoak horretarako aski izango duzuen izena ematearekin doainekoak dira. Eta batzutan, beste batzutan ez, eskatuko dizue gure gunean izena ematea. Eta hortarako aski duzue helbide elektroniko bat. Beste zer ez zaizue gertauko. Eta gero berriz hemen, topatuko duzue gure katalogoaren inguruko bai informazioa, baita ere izena emateko modua, eta gurekin harremanetan jartzeko modua ere topatuko duzue, bai hor, bai hemen, bai guztietan, bai. Gure ikastaroen ezaugarri nagusiak zeintzu diren? Bueno, bat eta lehena Moodleekin egina daudela. Moodle ez baduzu ezagutzen lasai, oso azkar ezagutzen baita, eta oso intuitiboa denez, azkar jarriko zaretearen manejoan. Horretarako, aholku bat besterik ez, hartu eta saltxeatu, bai? Hemen badituzue, hainbat eta hainbat gauza, beraz, trasteatu lasai, ez baita ezer gertauko. Bigarren ezaugarri nagusia, guk aeka gisa, garrantzia ematen diogula, batez ere tutoretzari, uste baitugu, baliabide oso onak izan da ere ez dutela ezertarako balio. Ez badago atzetik norbait laguntzeko pres, aholkuak emateko pres, zuen ibilbidea nolabait aholkatzeko pres, eta azkenik, beste ezaugarri nagusi gisa, esan beharko da, guk garrantzia handi ematen digula elkarrera gineri, horregatik bai materialetan, bai programazioetan, asko bolartzen dugula eta saiatuko garela eta bultzatzen dugula talde lana, eta beste alde batetik, tutoretzaz gain, aldiro ere mintza saioak burutuko dituzuela, hemen dituzuen ikastaro guztitan, bai ikasleekin edo ikaskideekin, baita ere irakasleekin, eta topo egin alizatiko. Bueno, eta azkenik aholku pare bat, edozein galdera, edozein komentario, edozein gauza esan nahi bat diguzu ere, jarri gurekin harremanetan, informazio eskatu, ezakiten, bai? Eta beste bat, online izan da ere, kendu burutik, hemen lanik egin gabe ikasiko duzutuenik hori gezurra baita, bai? Mirariak, Lurdesen baino ez dira gertatzen hemen, online izan da ere, azkenean ordu batzu sartu beharko dituzue, lan egin eta batez ere, zuen burua jazteaz edo jaztearekin kezkatu.